Gazte gehienok ez dugu gure burua fededuntzat hartzen. Ez behintzat, fedea erlijio kristauarekin eta eliza katolikoarekin lotuz gero. Baina zertan sinisten dugu guk? Arrazoimenak erabat aseltzen algaitu. Espiritualtasunak har ditzake beste bide batzuk? Gaia arakatzeko gurera ekarri ditugu Leo Beriberi, Daniel Pascual eta Iker Mendibe. Ongi etorri zulora, az gaitezen. Kaixo Iroi eta eskerrik asko etortzeagatik. Aitortu behar dizuet, orain arteko zulera guztietan egin dugun gaietan, igual hau iruditzen zaidala zailena. Sinesmenak eta fedea eta halako gaiak normalean ez dira gazteon ikuspuntutik lantzen, baina gaur saiatuko gara galdera batzoi erantzuten. Hasteko zuen burua aurkezteko moduko galdera pare bat egingo dizkizuet. Iker, zuk sakontasunez landu duzu islama, zerk eraman zaitu horretara, eta bigarren galdera, zeure burua sinesduntzat daukazu? Nik 16 urte nituenean, Korana irakurri nuen, lehen aldiz, baina filosofian beti izan dudan interesagatik, Platonen Errepublika irakurtzen dudan bezala, edo Albert Camusen buruak eta hori. Eta nik garai hartan ateotzan neukan ero burua, ni beti, eta jarritzen izaten beti komunista izan naiz, eta komunismoaren filosofia azken finean da materialismoa, eta materialismoatik ateismoa. Eta Korana irakurri nuenean, asko harritu ninduela, bertso bat, non berez Big Bangen edo profezia egiten zela. Esaten duena ez, lehen materia guztia zegoela elkartuta, eta jaikoak banandu zuen, eta hori asko du ninduela, baina sinesdutzat daukat neure burua, ni esango nuke baietze jainkoarengan unekun sinesten dut, baina ez da Korana irakurtzeagatik irakurtzen duzula eta ateratzen zarela sineslea, baizik eta bada urteetan zehar nik autoelkarrizketaren bidez egin dudan bidea da, eta filosofia eta fiskaren edo astrofisikaen nahastuz lortu dudan emaitza da. Baina hori, jainkoarengan sineslea naizela, baina lurraldearen boteren aurrean ateoa naiz. Osea, nik ez dut sinesten estatuan, kapitalan, eta ez da fetitxismoan. Orduan horrela lortu nahastea nolabait materialismoa, eta jainkoarengan sinespena. Leo, erlijioa eta espiritualtasuna askotan batera hartzeko ohitura badago, baina espiritualtasuna biziliteke erlijiotik kanpo, ez dakit, zein da zure esperientzia? Hasiera batean izan nuen harreman bat kristautasunarekin eta erlijioarekin, nago puntu batean banandu egin naizela handik, baina sentitzen naiz konektatuta ez nire espiritualitasunarekin eta erlijiotatik eramaten dut. Eta galdetzen hasita, espiritualtasun hori nola lantzen duzu edo zein praktikatan dagoela ikusten duzu? Niretzako izan da oso aberasgarria espiritualki sustraiekin berriz ere konektatzea, baina beste puntu batetik ez, eta beste balio bat jarriz, eta nolabait nire arbasoekin konektatzeko prozesu horretan ere sentitu izan dute konexio bate espiritualago, alde batetik bestetik ere igual nire alde espirituala eta alde mentala eta gorputza nola nagoen horrekin konektatuago egoten hasi naizenean, nire ongizatea, osasuna, nola sentitzen da nire gorputza tokietan, eta ikustean nola inkluso azaldu ezin ditugun gauzak edo logikoago ez fiziko ezina nola gure gorputza zarkatzen dituzten, eta ez dakit, beste modu baten kontzientzia hori hartzea eta nire ongiozeate orokorraren bilakara horretan. Konfiantzatik ez dakite definituko zenuken kontemplazioarik eta bat bezala, ikusten duzun agian meditazioarekin edo alako praktikekin lotura daukala edo? Niri balio izan zait burutik ateratzea pixka, logika horretatik ez, askotan ezin dituztu erantzun guztiak izan, ezin duzu jakin gauza guztien zergaitia, baina batzutan ezakik gorputzak
burua baino lehenago igual informazio ematen digu. Orduan naiz eta gauzak ezin izan razionalizatu, gutxienez prozesuak identifikatzea, ez dakit igual hau ozen zentzurik balin badu, baina, bueno, ez... Daniel, zure burua ateotzat duzu. Oso arraroa da, baditxut hainbat ideia honen inguruan, uste dut sinesmena dela logikoki gure bizitzan erantzunik ez duten galderei erantzuna bilatzeko joera oso humano eta oso normal bat. Eta orduan alde batetik situatzen naiz materialismoan, bueno, ez dakit oso ondo erabiltzen ari naizen hitz hau baino, kentzen dut magia erditik, eta esateot asko dau egiteke munduan, mundu terrenalean, zergatik egon biagare, galdera honei erantzuna ematen, beste galdera benetakuak hemen badaude. Eta gero beste aldetik pentsatzen jat oso deprimentia hola pentsatzea momentu orotan, así que bai gustetan zait de vez en cuando pentsatzea, pues que si el bien y el mal edo horoskopo edo lako gauzatxoetan zentratzea. Esango nuke sinesmenaren eta esoterismoaren eta inkluso erlijioarekiko harreman ireki bat daukada. Hori da pixka ridikulua. Baina ulertzen ditut gehiago pentsamendu edo joera edo gauza filosofiko bat bezala erakunde bat baino. Osa, ni jendearen ideia eta sinesmenekin normalen ez dut inolako arazorik, arazoak izan ditut, sinesmen honek kondizionatzen dutenean errealitatean ondorio gaitz bat eta gertatu izan da. Osea, ez dakit, kristautasunez hitz egingo dut, porque eske, pues, da izan dudan kontekstua eta horretaz kexatu naiteke konbitke artean, ez? Edo nire iritzia eman, edo dena delakoa. Baina bai, osea, nik uste ulertzen dudala jendeak izateko, ez dakit, osea, dago jende batzuk egunero oetik altzatzeko motivazio bakarri izango zen dagoela jainko bat, eta horrek ematen dio, ezakit, esperantza edo alako sinez, osea, jendeari modu batean izateko espiritualtasun hori ez dakiz zer. Baina gero, eliza, instituzioa. Hori da, eta ez dut kendu nahi arrazoi hori jendea, Bai. Nik ez. Ez dakit agnostikon esan nahi hori dan, baina guztetan jatu. Eta horretaz aparte ere zeri deitzen digu jainkoa, ez? Kristotasunen jainkoa da gizon bat, ez? Pentsatzen dugunan jainkoa da gizon bat, bizarduna duela, zenbait urte dituena, eta europearra dena. Eta ere, askotan ikuste, arlo honetan jakin behar dugu ze jainkoari buruz hori garen hitz egiten, adibidez, musulmanentzat nor da jainkoa, ez du zer ikusirik kristautasunen jainkoarekin, edo nor da Patxamama, edo Malurra eta barez. Ezken ikuste ere jainkoaren kristautasunaren jainkoa fetitxe bat dela, da gizon bat eta hori ez dela. Izan oso fetitxe? Bai, fetitxe. Ez dakit, baina... Merkantziaren fetitxismoa, masismotik eta hori, da pentsatzea objektu batek baduela duena, baino balio gehiago, adibidez dirua. Bilete bat adibidez, edo kotxe bat erosten duzunean, eta hori ikusten da bidez pizkat erlijio moduko bat. Zuk erosten duzu kotxe bat, berez garaioa egiteko balio duena, baina gero sozialki edo kulturalki zuk ematen dizu balio gehiago. Bueno, definitiboki zabaldu ditugu meloi bat baino gehiago, baina gaian gehiago sakondu aurretik gure ohiko kolaboratzailea kalera bidali dugu. Zure txanda, Portillo. Danak siniste du zerbaitengan, eta zerbait hori historian zehar aldatzen junda. Euskaldun, fededun, esatezan garai baten. Eliza katolikuak indarrazko ukidu gure herrian. Izan du, edo badu. Sinistuna zea? Ez. Ni? Nitzen. Zio zer dola igual, baina praktikantiak ez. Bai. Eta zertan sinistezu? Nik jangoikoekin. Jaingoikua, Bai. Eta meseta jute zea? Ez. Familia zean ondarrabikoak eta han egun guztia mesan daude, txorroak bezala. Txiki ginanetik gurasoak eta beti hoi bultzatu ziuelago. Bueno, txikitatik anoxe erakutsi zigun, da orduan eskarraitu itezu. Lehen etxian hoxe izatezan, azkenian, dotrina, komunilua, eta dana etxetikan, gero ja ez tezu. Bi seme ditut, bataiatu ditut, konfirmazioa indut, eskondun izan erizakatikan, jangoikoa. Nire aizpa gaztena,
Minbizian ondoren, juntzizaigun, gaixoa. Eta niretzat ua izan duzen mina handiena. Hasi nintzen bueltak ematen dezaten nun, zer, Eliza zer da, sinismena zer da. Ezin dut. Eta zuen ustez Elizak zeba galdu du zegan botere hori? Pues horrexe, zikan igual potere gehiagio osotean bezala, gehitxo. Gaurko fedia hola galdu da, Elizan ikusian gauza asko eta Indian gauza asko. Gauzpada sinistia hor zerbait badola eta bestia hemen beko Elizak indun lana horrekin. Gaur egungo gaztiak zertan sinistegua? Bizin bihar dela aldan hobetuen, lan pixkaten ikasio beren aurata, bizi. Natura, ikusten duguna. Eta bestekan ez. Bizitza bizi. Hobe egiten baldin badute bizitu lan egin gabe hobeto. Oia, lan egin ez eta jainkoak patuko. Horrek edu paetzen ez errez. Nik bintzaterret ikusten eta egun guztiak kalean nago. Ikusi dugun moduan, badirudi Fede Kristobak gizartean lehen zuen pixua edo boterea galdu duela. Ados zaudete edo ez da horren besterako? Ez no bat ere ados. Bat ere? Beti entzuten da, en plan, oin gaztiak ez doiaz mesetara, Eliza ez da lehen zana, ez da izango, baina bizitza osoan hartzen ditugun erabaki guztiak, egiten dien legeak, munduan jende eta herrialde osoekiko joerak, gerrak bai edo gerrak ez, dana dago moral kristobak diktauta? Dena konstantemente, Vatikanua ikusi bia da, eta norbaitxi esan Elizak ez daukala botererik. Bai. Mesedez? Ez dakite, igual me gusta grasiba. Bai, osea, igual Eliza dela pixkat ikusten dituen praktika religiosetaz aparte, eta bai dela hori izan duzuna instituzio hori, ez? Eta ez bakarrik hemen, baizik eta kanpora, ez? Pues misioneroekin, eta han dagoen egitura guzti hori. Gozare dira agian etiketak ez, sakratu esuz sekularra dagoela gaur egun, ez? Agian sakratua izango litzateke adibidez, otoitz egitea, edo arrasketa mugimenduak edori egitea, eta gaur egun aldiz indezakezu hori mindfulness saio batean, ez? Kari hori dela sekularra eta bestea da sakratua. Nik uste ere, erlijioaren kontzeptua, definizioa eta zer den sakratua edo sekularra ere zalantza jarri behar dugula. Konto dia izan behar dugu horrekin, ez da berdina erlijioa edo kosmobizioa, ez? Eta nik uste, nahiz eta jendeak esan gaur egun ez duela jainkoaren gan sinesten, jainkoa kristauan, badago hemengo kosmobizioan. Eta orduan, bai ala bai, badago kristautasun murgilduta, ze modernitatearen kosmobiziotik edaten du. Eta azkenean da, modernitatea da, kristautasunaren sekularizazioa. Eta okurritzen zaizkizue edo bururatzen zaizkizue horren adibideak esan nahi dut. Gaur egungo gizartean baita beraien burua sinesduntzat ez daukaten gazten ez dakit egiteko moduetan, jarreretan, bestelako sinesmenetan nola dagoen errotuta hori. Ez dakit, zertan ikusi daiteke hori. Adibidez, beste jainkoa eta sinesten ez, adibidez zientzia. Zientzia aldura izango balitz bezala edo limite gabekoa. Azkenean ari direna da jainkoa ordezkatzen beste jainkoen bidez. Modernitatea ez dakit edo metarrelatu handiekin edo ez dakizu ez pentsatzen duzuen. Nik uste dut badagoela desira oso humano bat como zerbait jarraitzearena eta jarraitzaile izatearena eta denok behar dugu como hogera bat inguruan dantzan egiteko, en plan. Eta, de hecho, hitz egin genuenean esan nuen, ni konsideratzen dut sinismenaren ezeztapena bere sinismen propioa dela. Ez decir, jende oso ateuak diona, no, porque nik hau ez dut jarraitzen, porque nina oso razionala eta ni badakit eta tal. Sabitz azkenean zure narratiba propioa elikatzen, eta jarraitzen como zuk ontzat daukazun bide hori. Así que nik uste dut dela, ezin dela eskapatu adoraziotik. Bai, eta gero, adibidez kristautasunaren kasuan nola, baita ere nola zein erlijiak hartzen den eredutzat, ez? Adibidez, pues kristautasuna da como, gu haukagu jainko bakarra, the only and the best,
gurea, eta orduan gainekoak ez txarrak dira, edo beste kreentzia batzuk, edo beste kosmobizio batzuk ez dira sartzen marko horien barruan, eta kriminalizatzen dira, edo basatiak ditzen dira, edo, no? Komo nik jartzen naiz erdi-erdian. Horregatik orientalismoa eta eligio kontzeptua, horregatik azkenean mendebaldeko antropologo zientifizista batek egiten duena bada eligioa kontzeptua sortu eta bertan sartzen ditu India, Txina, Arabiarra, Afrikarrak eta esaten dira eligiosak direla, esakit ontakirietan sinesten dutela eta guk aldiz badaukagu egia, zientzia eta hori. Bai, iragan kolonial bat dugunok, baita ere ez, nola ez dela como kaixo, zure atean jo, egin nahi, kristau izan nahi duzu? Ez, nola impostatu izan dian. Tiene un minuto para hablar del señor. Bai, ez, mesedez eta favorez, ez, erabili izan da deshumanizatzeko, erabili izan da, ez, alako, osea, eta eta zientzatik ere, justifikatu izan dira gauza pillo. Bai, eta erabiltzen da, eta kristoneko triskantzak egin dira iraganean, ez dakit, jainkoaren izenean, eta baina egiten dira, mendebaldearen supremaziaren izenean. Ikusi ditugun gudu guztiak, izan dire, hori gure como egitura zuzena eta absolutua mantentzeko egiten dira gozan, porque haiek die bestiak, eta bestiak suntxitu egin behar dira. Eta urteak eta urteetan zehar, botere organismoa izan da Eliza. Eta beti izan da, edo por lo menos duela mende puño batetik, izan da botere inposatzeko erremintza bat askoz ere gehiago, lehen esaten ginen gauza magiko eta oetik jaitzkitzeko arrazoi bat ematen dituzuna. Osa, jendia uste dut konturatu zela erakunde gisa askoz ere boteretsuagoa zela erlijioa, eta hortikan ja fangare maldan bera. Hala ere, nahi baduzue, gainegituretatik pixkate jaitsita ez, gaur egungo gizartean eta esaten dugun arren ez garela sinezdunak, gero zenbait gauzatan oraindik ere, nahi baduzue Euskal Herrian, badu bere pixua ez, kristautasunaren ondar horrek, ez dakit errua adibidez nola bizi dugun, edo ez dakit bururatzen zaizkizuen antzerako adibide batzuk. Hombre, gure moral guztia. Gizarte, mendebaldeko gizartearen kodigo moral guztia dau Elizak diktauta. Hau da, ona edo txarra, zoiazelako zerura edo infernura. En plan, ez dugu esaten hola, porque ez dugu sinestan, baino erabaki guztiak die, presuntamente, Jesukristoren doktrinatik datozen arau moralak de prójimoari tal. Que, a ber, haien kabuz ez dira esonak ez txarrak. Nire ustez da kodigo moral bat. No soy antropologa. Iker, ez duk bai ikertu duzula islamaren eta euskaldunen arteko harremana. Gaur egungo euskal gizartean oraindik badaude islamaren oi hartzun horiek? Nire esan nuke ezetz. Eta nik uste bertan bai memoria landu behar dugula. Ze islamaia da Euskal Herrian bazegoen, duela 1100 urte dorela. Eta batzutan uste dugu, islama orain etorri dela, etorkin magrebtarren bidez edo eta agian, haien jaioterria diren hiriak edo herriak, ez ziren ez da sortu islama Euskal Herrian egon baina lehen. Hiru datu esan ditzaket kontu honetan, bat banukasitarrak aipatu behar ditut. Banukasitarrak baziren Kasio izeneko gizon baten ondorengoak. Ez zirela arabiarrak, baizik eta nafartarrak eta islamera bihurtu zirenak. Haien papera oso baliagarria izan zen Nafarroko erresuma osatzeko, adidez Eneko Aritza izan zela gure lehenengo erregea, bere ama banukasitar batekin ezkondu zen, eta bertan ja bazego dela erakusten du ez. Horretaz aparte, ere oso bitxia da, Abderraman hirugarrena, badela Kordobako kalifa, lehenengo kalifa, lau aiton-amonetatik, 3 bazirela baskoiak eta bestea profeta Muhammadaren txekoa. Eta haien esklabua ziren emakume eta hori, berez. Baina, batzutan usten dugula, adibidez, lehenengo kalifa badela, arabiarra eta horrela, eta gero bere odol gehiena bazen Euskal Herrikoa, ez? Eta
beste datu bat islamarekin erlazio baduena, bada 2001 urtean Iruñeko Gaztelu plazan Lugarazpian aparka leku bat egiteko induzketak egiten ari zirenean, aurkitu zituztela aztarna arkeologikoak. Bazeuden lau maila, bazeuden terma ermotarak eta bar, eta bigarren maila, bazeuden gauza bat oso bitxia, bazeudela bi hilerri, bat musulmana eta beste bada kristaua. Eta, badaude teoria honi buruz, eta logikoena da, familia berean bazeudela ere kristauak eta musulmanak ziren nafartarrak. Ez dakit askotan sentitzen duzun arma irutik ateratzen zarela edo... Bai, askotan lotxa ematen didela, honi buruz hitz egitea, zen niretzat jainkoa bada, unibertsoa sortu duen indar kosmikoa eta materiaren legetatik kanpo dagoena. Eta, nik uste, Einstein eta gero dakigunez espazio denbora erlatiboa dela, ordan, niretzat ez da txoraki bat horretan sinestea, eta bai pizkat da zaila niretzat honi buruz hitz egitea, baina jendeak duen horre iritzen gatik. Zure bizitzan edo pertsonalki zer da ematen dizuna? Batez ere kosmobizio berri bat lortzea eta mendebaldeko modernitatetik eta hemen dagoen kosmobizio dualista horretatik kanpo egiteko ere baliatzen. Askotan hemen eztabaida filosofiko askotan bata edo bestea, edo idealista edo materialista. Eta adibidez islaman edo jainkoarengan dagoen ideia bada holistikoa. Jendeak nahazten du musulmana izatea, nazionalitate edo etnizitate batekin, eta orduan dauka gugin ikuste buruan kriston nahazte borrazte. Ez dakize uste duzuen. Bai, hori da arrasakeria hutsa, eta zentzuan esan duzun moduan ez dago nahi eta nahi ez lotuta etnizidadia eta sinesmena, baino egitura sozialetik uste dut mendebalde zentrismotik beti tatxau dela hori kanpotarren religioa eta haien gauzak eta haien dena, eta haiena da kriminala guria ez, porque guria da jainkoaren izanean. Bai. Erlijio bat ez izan edo beste bat izan, esan nahi dut, baditut lagunak, fededunak dielak, ez dienak, eta esan ikuste, zuk praktika batzuk eraman nahi badituzu aurrera, baina ni utzi bakean infernua erretzen, esan nahi dut. Beti dauela, como baita ere besteen ganako polizia hori edo zu erlijiokoa izan behar zara, edo zu, ja besteen bizitzetan sartuz. Ja, como zuk egin behar duzu horrela, zuk eraman nahi badituzu aukera horiek eraman aurrera ez, baina jainkoak epaituko nau, edo otra movida. Egisa da hipokrita da, en plan, porque benetako kezka ez da zure ongizatea edo zure zerura joateko bidea, benetako kezka da zuni bezalako izatea, porque nik arrazoia daukat. Bai. Haken mire, egisa da, ez nahi pentsa. Aztertu ditugun nahi baduzue erlijio klasikoagoak, aurrera joa aurretik ala ere, gure WhatsAppeko taldeko lagunak bidali du gaur ere audio bat, eta jarriko dizuetea ea zer iruditzen zaizuen. Baina, pentsatzet berandu izango da lantako, ja. Ze hau entzuten bali maziate, ja, saioa grabatzen ari zatela, ez? Baina, esan inun nire gomendioa igual gai aldatzea, ez? Zertan sineste dute gaztek, benetan, tema da? Zertan sineste dute gaztek? Home, lehen bai. Lehen bai, sinezkeria eta eliza katolikoa eta mogia guztia, eta guain ere igual egongo da despistaturen bat. Hola, familiak asko eragin da sinezkeria eta mazeitu, no? Baina nik usteet gazte jendea ja, viajatu du, ikasein du, badaki zer da hon, gauza batzu konprobatuta daudela eta besteak ez, eta sinesten du, konprobatuta da hortan, ez? Sinezkeria, hola, gazteentzat. Gero nik batzuk entzute ditut, energia eta... Energia gara, esateu jendeak. Energia da Iberdrola. Orduan, lasaitu pizkat bezez. Zer diozue, badago joera, ez dakit, arrazoimenean erabate kokatuta dagoela uste duen jendearen aldetik? Ni nahu pizka bat lotxatuta, porque audioen ostian uste dut ados nahuela tipuakin. Badaude, esan ditxu kristoneko barbaridadiak adibidez ez dago inongo loturarik zure jakituriarekin eta zure ikasketekin eta bidaiekin eta no sé cuantos eta hori da klasismo del libro eta ez dago falta hitz egitea horren inguruan. Baina, esaten da, hori izango da denbora pasatzeko, baina eske sinesmen guztiak diaz denbora pasatzeko. En plan da, bizitza aurrera eramateko ergo denbora pasatzeko.
Eta... Crossfita ere, bai. Bai, hori bai da kulto bat, nik uste dut, burutik jota. Baina, esaten dauenean hori den... No, guk bakarrik sinesten ditugu, nola esaten dau, demostratu leken gauzeten inguruan, hori da, frogatu leken gauzen inguruan, zientziaren inguruan dago fede guztiz itxu hau, porque mundu osuak daki, por norma, zientzia ondo doiala, baina ia inorrak ez daki zientzia. En plan, zuk ez dakitu segatxik mikroguinak berotzen dauen zure janarixa, baina badakitzu itxen dauela. Eta hau da joera oso peligroso bat, porque da iraganean egiten zena, beste sinjasunekin, y tal. Orduan, superados metodo zientifikoarekin, pensamiento kritikoarekin, etc., super kontra klasismoarekin, baina generalian sinesmenak denbora pasatzeko diela, uste dut. Eta gian ateismoa ez da sinesmen bat, ze esan du, frogatuta ez dagoena ez duela erratan sinesten edo. Eta orduan baina ezin duzu frogatu ez da jainkoaren existentzia ez. Orduan ere sinesten du ez dagoela jainkori, orduan. Porque ezin duzu frogatu ez dagoela jainkorik, ergo jainkoa dago. Osa, diot, ateismo ere esan genezake beste sinesmena dela. Osa, bere guztioga da agnostikoa, ezin dugu frogatu jainkoaren existentzia du ez. Horregatik dira sinesmenak. Espiritualitatearekin lotutako, aipatu duzio zer, eta nik uste gizarte honetan mendebalian baitere dauela como ikusita kontu bat oso superficiala. Osea, baita ere normalean postureo izan daiteken zeo zer, edo gaur egun healthy lifestyle bizitzaren barruan dagoenlako. Esan dauena de chakras hila hostia. Bai, eta nik uste mendebaldeko kulturetatik, osea, como que, claro, esan da como sinesmen horiek, dute ustela bele jatorrizko kontekstuak, kulturak eta herriak eta barrez, eta momentuen batean, osea, jende horrek praktika horiek eramaten ditu aurrera, baina, eta igual da mendebaldetik gaizki ikusita izan dien gauzak, eta gaur egun ikusiko dituzu pertsona txuri bat, lumaz beteta, ez dakit zenbal simbolos beteta. Bai, daude exotizatuta. Exotizatzen kontu horiek, modu superficial batetik, eta da, como, ez dabelako benetako, ez lotura, eta ez ezer kontu espiritualekin. Osa, ni pertsona espirituala kontsideratzen naiz, eta nik uste baita ere batzutan saiatzen garela gizartean pertsonak zatika, osea, gure parteak zatikatzen, hau da, osea, edo nire korputza, osea, eta gero, batzutan ere burua kontuan hartzen dugu, osasun mentala, baina baita ere nik uste beste ardatza dela baita ere espiritualtasuna, osea, nola bait arima, ez? Eta nik sentitzen dut arima nire ongia izatean, eta edo nire prozesu, osea, bai da igual zaindu behar den kontu bat, eta ez baldin badugu kontuan hartzen, eta ez baldin badakigu zaindu behar dugula alde hori, faltan izango dugu, edo guk uste dugun baino gehiago eragingo diogu bizitzan, egunerokotasunean, como alde hori zaintzea, ez? Nik bai uste dut esan dozunan inguruan, berriz ere, mendebaldetik at dauden joera, espiritual guztiak, exotizau indie, kendu zaizkie legitimidade guztia, porque egisa da bizi dela jainkua zeruan, bere bizar luziakin, eta orduan denboraren pasamenduarekin bihurtu dira como trendi, eta gauza oso superficialki disfrutatzen dira, baina izango zen guztiz inkonzebiblia, ikustia jo kese, Malasiako jendia hartzen el cuerpo y la sangre de Cristo en plan TikTok challenge bat egiteko, ez? Bai, ki igual, zoritxarrez Malasian eta mundu guztien daude kristauak, porque oso ondo egin zuten lana. Bai, esan dut toki bat ez dakit. Baina bai, imagina ez, datorrela jendea zure herrira, en plan, Corpus Christi challenge, edo, beitu hemen nago, osea, como nola, osea, igual, aldrebez egingo bagenu, ez? Eta itzen ditugu kristoneko frikadak kristautasunean bebai, esan nahi dut, sartzen ditugu jaio berri xakuretan, de repente. Hori jarri beste filtro distinto bat, eta salduleike, osea, kentzen bozu daukon solemnidadia, kristautasuna salduleike bebai frikada baten moduan. Tipo honek jaiotzen die, uste dauia bere bizitza osua dala penitentzia bat, beste mundu perfecto batera heltzeko, ez dauia eragisa jaten, porque tipo bat hiltzan makilo batera lotuta duela 2000 urte, bla, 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 bla. Osea, esaten bai jozu oso libianoki eta oso superficialki, esaten dien bezala, beste munduko sinismen guztiak, danak dira ridikuloak. Gaur egungo mendebaldeko gizartean, ez dakit dirua, produktibitatea, meritokrazia,
esan dezakegu horiek direla gaur egungo sinesmen sistemaren parte, edo ze elementu kokatuko zen dituzkete hor? Lehen boterea zaukaten organismo religiosoagoek, oain boterea dute organismo kapitalistek. Orduan, gure kultua, baditzugu gure templuak, eta baditzugu gure atuenduak, eta baditzugu gure aktivitateak, eta izan bizare oso produktiba, eta irabazi biozu, diru mordo bat, porque hori da inbidezuna. Ditugu, como sekta baten elementu guztiak, como partez parte, en plan, jantzi biozu hola, portau bizare hola, izan bizari hola, jarraitu dituzu meta honeik, beste honeik ez. Así que berez, izaten hola pixka bat burda berriro ere, esan daikegu bai daukagula sinesmen bat gure egitura kapitalistan. Eta bai esan leike egitura kapitalista honek irekitzen dietela bidea beste sinesmenei, baina nik uste gezurra dela. Jendeak esaten dago, izan zeike, en plan, kapitalismo barnean, izan zeike zure fedea, puede estar en los chakras, o puede estar en el materialismo, puede estar donde sea. Baina egitura guzti honen legitimidadea dago kapitalismoak diktauta. Ez decir, zerbaitek sistema onuratzen ez badu moztu egiten da. Eta lehen egiten zen hori erlijioarekin, oin egiten da kapitalismoarekin, nik uste. Bai, bueno, nik uste ere, batzutan ez dakiko ongi zer den filosofia eta zer den erlijioa ez. Badirudia gehiago, filosofia dar ezberdina izan ditzakegula ez. Izan daitez pizka materialista eta gero existentzialista eta gero ez dakit ez. Erlijioa aldiz bada nola solik bat aukera dezakezu, eta mendebaldean egiten dena da erabakitzea esartzea ez da bat. Ez, eta ordan hori nik uste dut hori egiten dela, ez? Sakratu versus sekular binomio horrekin egiten duena da, sekularratzen du, berez dela, kristautasunaren jatorriak duten errelatuak jarraitzea ez, baina sekularizatuta. Ordan nik uste horretan jainkoa ertelako beharrezkoa, ez dakit zure identitatea edo zure ideologia sortzeko ez edo ailikatzeko. Nik uste gaur egungo sistema horrek aldentzen gaituela gure alde horretatik ere, esan nahi dut. Ez da kasula denbora zurekin egoteko, zure espiritualtasunarekin egoteko, zure burarekin egoteko, zabe, preseka, ez da otokiri, porque hori ez da zerbait produktibo egiten, ez? Osea, ez daude, como, bueno, askotan da, como, igual daukazu, asteburu bat libre komiki artean, eta egiten duzun guztia da, musika entzutea, zure gorputza elikatzea, ura edatea, deskantzatzea, eta zure emozioak kudeatzea, eta esaten duzu ez dut ezer egin. Pues igual alizara alde plano hori horretan... Bani hori naur lantzen mordo bat, azken bola honetan igual naz espirituala. Bai, osea, nik uste, osea, kreentzia religiosoaz aratago dauela alde bat, osea, azpinean espirituan ikulertzen dut, horregatik ez dut ondo ezarekin lotzen dut, osea, nola sentitzen, osea, bueno, ulertzen da nauzo, ez? Pero hori, osea, azkenan oso urrun daukagu alde hori alde batean daukagu utzita, eta gero, pues, osea, azkenean jarriko dut adibide oso simple ez, nire kontekstu kulturalean ikusita nire amona daukala alde espirituala, baina aldi berean dauka oso gertu kristautasunetik, eta nola ni bezalako bagaje kultural historiko dugunok nola ezabatu egin izan diela praktika jakintza horiek, mailakatu izan dira, gutxiestu izan dira, eta dekolonizazio prozesu horren parte izango zen, pues horrekin aportza, horregatik ni, osea, kristautasuna me la paso por ahí. Ulertzen dut, osea, quiero decir, nire etxean oso kristauak dira, eta nire amonarik ez diot esango, mira, tío, porque este dios es blanco y es un hombre y es una imposición colonial, eta, osea, ez dan aldiot. Baina, bueno, osea... Galdetu nahi dut, esan dozu egin dana horik nahi nabil lantzen asko deskantxatzearen eta zure gorputzarekin eta garunarekin konektatzea produktibitatearen eskematik at. Eta galdetu nahi dut, porque lehen esan dut kapitalismoan bakarrik aurrera ateratzen dela, kapitalismoaren zatu onuragarria dena. Ez dozu uste azken bola honetan egon dela kristoneko igoera bat de tia, cuida tu mente, egon lasa, ez izan, estás loca de la productiva, kristoneko taierrak, porque esan nahi dudana da, honen igoera uste dut dagoela lotuta honen kapitalizazioarekin. Tia, necesitas desconectar, ven a un resort, edo etorri a la clase del mindfulness.
Eta hau, ez duz uste espiritualki dela pixo, como super hipokrita. Bai da, osea, es que no hay manera de escapar de la Matrix, nik uste, incluso usten dugunean oso antikapitalista eta anarkak eta superateo agnostiko ezaten ari garena, pues igual daude edo kulpa barroti sentitzen, eta nik uste nuen landuago neukala kulparen asuntoa, osea, Elizatikat, baino eske daukagu oso ez barneratuta. Zuzeu antzure hobean, ahotsa daukazu, ez duzula aurrean izan behar apaiza. Apaitza barruan da. Galdera oso serio bat, horoskopoan zein duz? Ez, orain serio. Horoskopoa, eneagrama, antzeko kontuak asko ari dira zabaltzen nire inguruan behintzat. Zuen inguruan topatu zuelako gorakadarik, zeri erantzuten diola uste duzu honek? Uste dut, fede edo joera edo sinesmen honen inguruko kondizionamendu oso importante bat dagoela, porque eneatipoen jarraitzaile guztiak ezagutzen ditudanak, askoz ere normatiboagoak dira horoskopoaren jarraitzaileak baino, horoskopoaren jarraitzaileak askoz ere normatiboagoak dira espiritualismoaren jarraitzaileak baino, eta geroz eta, komillas, oskurantismorantz gehiago goazan, geroz eta identitate disidenteagoak aurkitzen ditut honen artean. Eta nire teoria da, jendeak ies egiten duela berak dakien moduan. Denok bila gauzinistia, denok bila ditugu erantzunak, denok bila ditugu tal. Eta zu jaio izan bazara, adibidez testu inguru heteronormatibo maskulino batean, non beti arrazoia goraipatzen da, eta indarra, eta tal, soia zela eskema razionalistagoetara, eta zu egon bazare beste testu inguru baten, non erakutsi diezute asko maitasunaren garrantzia eta lasaitasunaren eta zainketaren garrantzia. Soia zela gauza magiko eta goetara. Kuadrilla LGBT guztietan beti dau la tía del horóscopo, la tía de los cuarzos, la esta del no sé cual. Eta uste dut hau dela armaixu honetatik irtetzea beste armaixuetatik urtendan jendiarekin askoz ere errazagoa dela, que decir, oie, que me echo los eneatipos. Ez dakite zer horoskopoan inguruan, rollo nire signoa eta galdetu zidatelako, baina izan daitekela baliogarria jakiteko zer nagoko izan bat daukazun aurrean, hori ikusteko zenbat misogin izan daiteken gizon bat, ezaten bali badiozu, porque esango du, ezoz, haurik dia ez dakit... Audioko gauza. Bai. Liegia zen, nik nire eremuan ez dute ikusten lagunek horri buruz hitz egiten, horoskopoari buruz. Baina bai izan daitekela hori, ez, haian badagoenez haien irrazionaltasun momentu batean edo errelatu handiak ez daudenez, agian alternatiba bezala horoskopa edo horrelakoak hartu behar dira, ez. Eta niretza pertsonalki, pizkat tontakeri bat iruditzen zaizkido horoskopoak eta horrelakoak, eta guzti, hori erantzunen bila edo zebe horrelakoa nik uste dut. Eskerrik asko hiroi etortzeagatik eta zuen ideia konpartitzeagatik, galdera asko egin ditugu, berri gehiago sortu ere bai seguruenik. Etxekok pentsatzen dut eman diozuela buruari buelta bat baino gehiago, 2 aste barru ikusiko dugu elkar, bitartean zaindu.